Gaia, bi mutil aurkitu zuten artxibo sekretuak. Urte guztietan bezala, ingelesuko irakasgaian gal libreko proiektua bidaltzen dute. Urrengo laburmetraian orain dela bi urte gertatu zen kasu berezi bat erreproduzituko dugu. Irudi batzuk, astoratzaileak izan aldira. Eta berdina proiektu finalarekin. Eta gainera ingeles ez izan behar da. Eta, gaia, ikusi duzu, gaia beti gai original izan behar da. Baina uste dut ni, helduko dela momentu bat, gai original guztiak bukatu gengo direla. Eta ikusi duzu, sorkunde jokinarekin jarri da. Claro, nota honak ateratzeko. Bezakin nola egiten duen jokinek, egiten duen guztia, honak ondo egiten du. Badakit, zer nola egiten duen? Ez hori ez, zeri buruz egin aldugun. Abai, bota. OVNIen existentziari buruz. Zer? Bai, gai originala izan daiteke. Gainera nire ustez pasaren urteetan ez du inorka hautatu gai hau. Bai, originala fijo, baina... Bai, bai. Zuk biharrek erriko duzu tripodea eta nik kamara. Bueno, agur eder. Eta ogoratu tripodea ekarri. Agur. Ongi da. Kamera prest? Momentu bat. Bai. Ondo, eta zu prest zaude? Bueno. Ondo. Good morning, Laura. Today we're going to interview a student in grade 11. Her name is Alejandra. La madre que te parió. Bla, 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 bla. Mejor. Kamera prest? Momentu bat. Bai. Ondo, eta zu prest zaude? Bueno. Ondo, bat. Well, good morning, Laura. Today we're going to interview a student of grade 11. Her name is Nara. Good morning, Nara. How about? Okay, how are you here, Laura? Txikitatik. Okay, and what do you think about the existence of OVNIs? Errepikatu aldera. What do you think about the existence of OVNIs? Bai? It's a normal question. Zuek izabete burutik ondo, nik ez dut hori erantzuko. Kendu kamera hori hortik. Baina zerratik egin du hori. Gaia normala da, ez da? Normala ez da, baina horretarako ez. Agian traumaren bat dauka. Bai, hori izango da. Grabatzen, aurrera. Good morning, Laura. Today we're going to interview a student in 10th grade. Her name is Alejandra. Good morning, Alejandra. Bye, yes, good morning. Okay, this interview is going to be about your life and your experience here in Laudo. So, please be honest. Okay, sounds good. Okay, the first question. How many years do you spend here in Laudo? Always, hiru urtetik. Okay, and, bueno, esa ritu galdera honek. Do you believe in the existence of OVNIs? Ba, laburun bat honetan geratu nintzen lagunekin, eta oso hasieratik geratu ginen, ba, egun aprobetsatzeko, eta oso ondo pasatu genuen. I think that you don't understand the question. I'm going to repeat the question. Do you think that there is life in other planets? Zazpi urtetatik nire gurasoekin gogoratzen dut Disneylandera joan nintzela, eta oso gogorapen ona daukat, eta gustatuko litzaidak errepikatzea. Very good, Alejandra, but the question... Daukat urte betetxe bat, eta jo morneiz opari erostera, así que, bueno, agur! Baina... zer izan da hori?
Ez daki, baina horrela jarri izan badugu ez dugu zerrez izango. Bueno, beste opzioa bat gai izailatzea da. Ez, honekin jarraitu behar dugu. Ikusi duzu? Zauza rara gertatzen ari hemen. Bai, eta beldurra ematen du. Bai, beldurgarria da. Bigazola honek zer gordetzen du, baina aurkituko dugu. Baina, zubenetan uste duzu merezi duela honekin jarraitze? Bai. Ez, inola ere ez. Bai, jarraituko dugu. Bihar, Pascal orduan, liburutegian batuko gara. Baina zuz horatuta zaude, nola joango gara liburutegira? Giltzak ez ditugu, eta rapatzen bagaitu uste, lio batan zertuko gara. Bagiltzak... Badakit, garbitza hilari lapurtuko dizkigu. Bueno, akago, nire noa. Mesedes. Ondo da, baina erabatzen bagituzten zumeetzetu nahi zuen esango dut. Ondo? Bueno. Zientzia fikziozko zati bat. Zende... Pillo bat nabe daude. Entzun duzu? Bueno, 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 guztia konspirazio zaina duka. Mapak, ovniak... Gure, agian mapa horiek kasualitatez agertu ziren? Ez, hau ez da kasualitatea izan. Ikastola honek zehozer raroa gordetzen du. Gainera, badaude ate batzuk ez ditu dala inoiz irekite ikusi. Eta nire ustez ez dira inoiz irekita egon. Orduan? Inolari ez. Tira eder, onarte du gara. Zuhira ez da gine, ezke, ate hau ez dut inoiz irekita ikusi. Zuhira ezkian atxean, zakit, pasabide sekretuak egongo dira. Edo instalazio sekretuak ere bai. Bale, nahi baduzu joan zu, baina ni hemen geratuko naiz, David, eta nire kontseilua da zu ere bai hemen geratzen. Tira, atea baino ez dut ireki behar. Ez mesedez, ez eguko meni, ez! Ez agurra esontua, ez eguko meni, ez! Atea itxita da.
Katu edera, armen uste entzartu zendituko zinanik. Gero nolgar emendik. Bai, lasa, eta ez dugu berriro errepikatuko. Pasat. Bueno, proiektu hau bertan bera utzi beharko dugu. Ez daki zer okurrituko zaigun. Zergatik ez egun beste gatzen nola egiten duen Jokinek beti nota honak ateratzeko.